Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruin herriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur ekainak 2 dugu ostirala eta gaurko elkarrizketa nagusian Maite Ziganda izanen dugu 6 elkarteko koordinatzailea da. Bera, nerabe etorkinekin lan egiten dute eta horren inguruko xehetasun guztiak emanen dizkigu. Horren ondoren zaratak tartean gaurkoan artearen ibilbidea Ab Umbra Veritas erakusketa ikusteko aukera izanen dugu. Hori baino lehenago, Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko unak utzizkigun albisteak. Ekainak 2 dugu gaur, hasteko Espainiako Auzitegi Gorenak erabaki du Auzitegi Nazionalaren esku uztea Altsasuko auzia. Eskumen gatazka zegoen Nafarroako Probintzia Auzitegiaren eta Auzitegi Nazionalaren artean erabakiaren berri izan eta gutxira Altsasu manifestaziora barkatu deitu zuten, baina Espainiako gobernu ordezkaritzak debekatu zuen. Debekua izan arren protesta egin zuten. Aurrera eginez albistekin UPN-eri erantzunez Barkosek esan du Nafarroa ez dela atzean geldituko trenbide sareari dagokionez, baina ez du edozein preziotan adostuko azpiegitura hori. Espainiak aurkeztutako proposamena asko hobetu daitekela esan du Barkosek. Eta Uxue Barkosekin jarraituko dugu 2007 eta 2012 arteko ustezko irregulartasunen harira lehendakariak esan du agerian geratu dela dieten auziko gezurra. Asteburuan egingo du kongresua Eusko Alkartasunak eta 2 hautagaien artean dago idazkari nagusi kargurako lehia, Peio Urrizar eta Mayorga Ramirez. Nafarroako parlamentuan Luis Zarraluki, UPNeko legebiltzarkideak esaldi matxista batekin erantzun dio Maria Solana gobernuko bozeramaileari. Eta albiste gehiago utzizkigu gaurko egunak UPN-ren inguruko herritar talde batek deituta eta Nafarroako gobernuak ikurren legeak kendu izanaren kontra Nafarroako banderaren aldeko manifestazioa egingo dute bihar larunbata arratsaldeko 6 Iruñan. Bertze kontu batekin jarraituko dugu aurrera, osasunbideak 215 plaza proposatu ditu lan eskaintza publikorako. Eta kapitalismotik deskonektatuz, Iruñan izan da alternatiben herria 2018an eta gaurko albistekin bukatzeko Sanferminetako entzierroen hesia jartzen hasi dira Iruñan. Eskerrik asko Aitziber Iturria, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diario Navarra egunkariari dagokionez, hauxe dio gaurko lerroburu nagusiak, foru gobernuak abiadura handiko trenaren finantzaketarako beste formula bat eskatuko dio sustapen ministeritzari. Nafarroak ibilbide osoa hitzarmenean sartzeko eskatuko dio Espainiako gobernuari, Barkosek AHT-ak sortu dezakeen krisia saihestu nahi du laukoan. Gaurko argazkiko protagonista Iruñeko Antzinako hiltegia dugu, izan ere botatzen ari dira egunotan, atzoko argazki bat hortxe dugu, eskabadora batekin. Bertan, parke bat eta jarduera ekonomikoak burutzeko erabiliko duten eremua eginen dute, eta beraz hori gaurko argazki nagusia Diario Navarra egunkarian. Bestalde, lerroburu txikiago batean, Moiz fiskalak dimititu egin du Panamako sozietateagatik eta bukatzeko Altsasuko erasoa terrorismoagatik auzitegian epaituko da. Kontu gehiago Diario Noticias egunkarian, lerroburu nagusiak hauxe dio Nafarroak 2.850 milioi euro ordaindu beharko ditu itzalpeko bidesarietan UPN-ek inbertsore pribatuekin egindako hitzarmenen ondorioz. Bideko autobiak A21 eta ubideak Nafarroako kutxa 2024 urte arte hipotekatu du. Beste lerroburu txikiago batean, osasunbideak 215 plazetako oposaketa proposatu du eta osasunbidea alde batera utzi gabe, gaurko argazkiko protagonista, hortxe dugu irudi nagusian,
ospitaleak menua aldatu eta hobetu du, sistema publikoak sukaldeak berreskuratu ditu, Rafael Beunza argazkian ageri zaigu Ubarmin ospitalean jateko prest. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, PSN-eko sektore batzuk ekainaren 3ko martxatik aldendu dira. Eta bukatzeko Eusko Ikaskuntzak Montxa Armendari zinemagilea saritu egin du eta argazki bat jarri dute goiko aldean. Bestelako kontuak gara egunkariari dagokionez, Lerroburu nagusian 300 medikuk alarma hotsa piztu dute Ibon Iparragirrerekin. Presoaren egoerak okerrera egin du, itxutze partziala, epilepsia eta hondatze neurologikoa ditu, PNV, EH Bildu, ERC eta Konpromisek zoidori dei egin diote. Gaurko argazkiko Lerroburu nagusia hauxe dio, Altsasu kalera atera da berriz, Madrilen aurrean eta auzokidei babesa emanez. Madrilgo Auzitegi Gorenaren erabakiaren arabera, Auzitegi Nazional Espainolean epaitu behar da Altsasuko taberna batean gertaturiko liskarra. Terrorismo zantzuak daudela berretsi dute. Eta bukatzeko nazioarteko albiste batekin amaituko dugu gara egunkariko azala, Trumpek Amerikako Estatu Batuak Pariseko aldaketa klimatikoaren aurkako hitzarmenetik atera du. Eta aurrera egin dezagun berri egunkariarekin, Lerroburu nagusian hauxe, Auzitegi Nazionalak epaituko ditu Altsasuko auzian inputaturikoak. Espainiako Auzitegi Gorenak ebatzi du eskumen gatazka eta auzia Madrilen epaitza erabaki du, ez baitu ikusten terrorismo delitua baztertzeko behar adina zantzu. Gaurko argazkiko protagonista nagusia gaurkoan Iruñeko pertsona bat dugu, txantrearrain zuzen ere ez du talde egin nahi, 10 urte aramatza Txeik Dienjek Euskal Herrian, txantrean, baina orain indarrean du epaiaren kanporatze agindu bat. Hortxe ikusi dezakegu bere argazkia eta eskuineko aldean beste argazki handi batez lagunduta, sexu jazarpena etenik gabe, Euskal Herriko Unibertsitatearen Leioako kanpusean protesta egin dute ikasle bat 3 urtez hainbat andrazkori jazarri zaiela salatzeko. Eta joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nagusi agerkariari dagokionez, batetik Luis Tarralukik Maria Solanari zurekin hitz egitea atsegina da eta fisikoki ederra zara. Parlamentuan esandako adierazpenak bideo batean ikusi ditzakegu hortxe agerkarian, bestalde zinema emakumeek egindako lanak erdigunean, IPSek antolatutako zinema zikloaren 30. edizioa izanen da, eta bukatzeko zein da Nafarroako banderaren historia, hori dena laburbiltzen duen bideoa ikusi dezakegu. Ekainak 2 dugu gaurkoan, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasiko gara egunero bezala, ekainaren 9an amaituko da Iruña ekintzaile programara proiektuak aurkezteko epea, zeinak laguntza emango dien sormen sektore eta sektore digitalari. Udalak eta zeinek bultzatutako programa da hau. 75 lagun hasi ziren atzo enplegurako prestakuntza egiten Iruñeko udalaren 3 lantegi eskolatan eta programa integratu batean Iruñeko udalak eta Nafarroako gobernuak Nafarroako enplegu zerbitzuaren bidez finantzatu dituzte. Hegoalde ikastolako ikasleak Iruñeko animalien arreta zentroan egon dira bisita bat egiten, amorruaren aurkako txerto kanpaina egiten ari dira gainera zentruan egun hauetan. Eta musika kontuekin aurrera eginen dugu, La Pamplonesaren kontzertu zikloa gaur hasiko da, Iturramako bulebarrean aire librean, kontzertu arratsaldeko 8:30 izanen da. Eta hezkuntza kontuekin, baina lanpostuekin erlazio zuzena duen albiste batekin aurrera eginez, aurre eskoletan garbitzaile laguntzaile barkatu eta sukaldari lanpostuak lortzeko hautaketa frogak egin behar ditu udalak eta baita zuzendaritzarakoak ere.
Eta bestalde Iruñeko udalak hiltegiko obren proiektua arduratuko den zuzendaritza esleipena argitaratu du. Joan gaitezen ostiralero bezala lehenik eta behin Atarrabia aldera. Autodefentsa feminista tailerra antolatu dute, Gaztelekuan izanen dira tailerrak ekainaren 16an eta 17an. 14 urtetik gorako edozein emakumek izen eman dezake tailerrean ekainaren 1etik 14ra. Bestalde, hiri udalekuen inskripzioak egiteko epea luzatzen da eta astebeteko txanda berri euskaraz izanen da uztailean, eskaerak egiteko epea maiatzaren 12tik ekainaren 16ra egin daiteke, 012 telefonoan. Eta Atarrabia iraunkorra zaindu dezagun gure herria kanpaina, txakurrak eta gu elkarrekin bizi gara, prozesu parte hartzaileari dagokionez, ekarpenak jaso daitezke, egin daitezke, ekainaren 1etik 20ra Atarrabiako kulturetxeko eta Atarrabiako udaletxeko postontzietan. Horretaz gain ere, hitzordu eta bilera informatiboak egin dituzte eta udal web orrialdean dituzue xehetasun guztiak. Bestalde, gazteri arloko aktibitateak 2017ko udari dagokionez, izen emateak ekainaren 1etik 20ra egin daitezke Gaztelekuan eta ordaintzeko egunek ekainaren 21etik 30ra izanen dira. Eta bestalde, baldintza nagusien enpleguari dagokionez, 2017ko Atarrabiako jaietako dantzaldietan aritzeko orkestrak multzoka eta kontratatzeko plegu bat argitaratu dute, xehetasun guztiak udal web orrialdean. Eta bestalde, herriko jaietan txosna edo barraka aparatzeko eskabidea 2017 urteari dagokionez, eskabide horriak udaleko herritarrak hartzeko bulegoan aurkeztu beharko dira, ekainaren 30 baino lehen. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera. Zizur Nagusiko jaietako karteleiaketan parte hartu nahi baldin baduzu, proposamenak ekainaren 19 baino lehen aurkeztu behar dira. Eta bestalde, hezkuntza kontuekin aurrera eginez, Pakitan Saur eskolari dagokionez, behin-behineko zerrenden argitaratzea ekainaren 9an eginen dute, erreklamazioak ekainaren 9tik 13ra eginen dira, eta behin betiko zerrendak ekainaren 19an kaleratuko dituzte. Elkarrizketekin aurrera eginen dugu egunero bezala, gaurkoan Maite Ziganda izanen dugu, 6 elkartetik, nerabe etorkinekin lan egiten dute, gaur bertan bukatu dute ikasturtea, eta esan bezala Maite Ziganda izanen dugu 6 elkarteko koordinatzailea. Ondoren zaratak tartean gaurkoan artearen ibilbidea, Ab Umbra Veritas erakusketa ikusteko aukera izanen duzue.